Bueno, eta azken saria falta zaigu. Epaimaiaren saria da. Eta garaikurra hau banatzeko, Gazteako koordinatzailea gonbidatuko dut, Xabi Donzel. Eta ez da unai gure beralde, gizona, torri zaitez! Josu, solo tzatixa dan, hortxe. Vale. Venga, guazen. 2008 bateko Gaztea maketa lehiaketako epaimaiaren saria jaso duen talde edo artista da... Silitia! Ibai eta Xabi zatozte ona. Hortxe daude, familiarekin, lagunekin, ospatzen. 5.000 euroko saria zuentzako eta Bilbao BBK Live-en aritzeko aukera izango duzue. Zorionak bikote. Eskerrik asko. Beste bat. Espera. Entzun. Sin más, eskerrak emon dan hori. Da hori. Parkatu, Eskerrik asko. Aldot, a ber, gauza bat nahi otein. Parkatu, Jo, parkatu. Bai, lasai. Nervioso, no. 12 aurrera. Hori da, neure iseko nurtitiz. Aldot zau kantadanok zorizonak neure isekori. Oso ondo. Zorizonak, Nundao? Zorizonak, Zorizonak iseko, Zorizonak bete. Eskerrik asko, Oso emozionata, no? Oso ondo indozu. Zorionak, bikote. Zorionak, Ibaireri iztebari baita. Zorizonak. Datorren urterako uzuko dugu. Mila esker, espero dut etorkizun oparu aukitzea. Mundialak izan zarie. Eta zorionak berriz ere. Mila esker. Eskerrik asko, manetan dan hori. Gaztea.